Eguerdion. Jainkoaren bideak ikasi nahiez, otoitzaldi ontara etorri zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Ongi etorri baita Segura Irratiaren bidez otoitzontan parte hartu nahi duen guztiei. Epailariak eta salatuak edo nagusiek eta morroiek elkarrekin dituzten harremanak, ez dira egokienak jainkoaren eta gizakien arteko harremana adierazteko. Jainkoaren izenean ari denak ez du salatu behar inor, ez du bere irudipena erakutsi behar, naiz da arrisku hori bere barruan eraman tentalari. Jesusen berri ona adierazi behar du jainkoaren egiazko profetak. Herriaren beharrak eta jainkoaren zuzentasuna adierazi behar ditu. Seme galduaren aita baita jainkoa, edo ardi galduaren hartzai ona baita. Eta emakume galduarekin Jesusek berak izan zuen bihotz errukitsua dira adierazi beharreko jokalege zuzenak. Ta hau ez da gizakien asmakizuna. Bere burua errudun sumatzen ez duenari erasotzen dio profetak. Gizakiaren bihotz berritzea eta aldaketa da bere helburua. Jesusen iritzia jakin nahi dugu bere jarraitzaileok. Hori da igandeko eginkizuna. Zuti jarri eta kanta dezagun gure asmo on hori. Igandean du sortarazia, ontzeroko alkargia. Igandean du maite zegina, ondo korreen eguna. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Igandean du Krispo kasia, biztu beharren bizia. Zuei bake zuekin nago, ondoak mundu dira unio. Denok batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta pakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, igandero biltzen gara elkarrekin Jesu Kristorekiko gure lokarria estutzeko. Beraren jarraitzaile izan nahi dugula aitortzeko. Bera beti gure ondoa nahi dugula azaltzeko. Hasteko esan dezagun deno batera, pantailan azalduko zaizuen aurtengo jubileoaren otoitza. Zeruan zauden aita, Zure seme eta gure anaia den Jesu Kristorengan eman diguzun fedeak, eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, esna dezatela guga zure erreinuaren etorreran itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala,
izadia eta kosmosa onduko duten evangelioaren hazien ereile zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean. Gaitz ororen indarrak gainditurik zure aintza betiko agertuko denean. Jubileuaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromez garen ongan, zeruko ondasunekiko leia eta isur dezala mundu osoarengan, zure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta aintza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta orain sar gaitezen barrura eta aitor dezagun gure ahuldadea eta eska dezagun errukia. Jesus jauna, zure herriaren poza eta konsolamendua. Erruki jauna, Jesus jauna, zeure gurutzearen ezaugarriz markatu gaituzuna. Kristo erruki, Jesus jauna, berri ona zabaltzera bidaltzen gaituzuna. Erruki jauna, Erruki dakigula jainko guztiz ona, eta gure bekatuak barkaturi, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintza. aintza zeruetan jangoiko amari. Denok? Eta bakea lurrean naren gogoko gizonei, hainandita eder zaitugulako, gora zu bedeinkatua zu, goren benzuri auspezagur eskerra zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Denok? Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zenduzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerra Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa.
zuarekin, jainko baitaren argita. Amen. Maiotza zuri jauna, ta eskerrak zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko aita onbera, zure semearen beheratzeaz, jaso egin duzu eroria zegoen mundua. Eman zeure fededunei, egiazko bazko poza. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Adore eta esperantza sortzaile den hitza entzuten du erbestetik etorri den taldetxoak. Jerusalem berria bere semeak maitasunez sortzen eta hazten dituen ama bezala ikusten du profetak. Los que sufrieron por la humillación de Jerusalén podrán hacerle fiesta. Escuchemos. Isaias profetaren liburutik. Poztu zaitezte Jerusalemekin, alaituarekin maite duzuen guztiok. Izan orain arekin zoriontsu, harengatik dolu egin zenutenok. Asetzeraino edango duzue haren bular gozotik, atseginez xurgatuko haren ugatz oparotik. Zeren hau baitio jaunak, ibaika ekarriko diot Jerusaleni zoriona, erreka betean nazioen ondasuna. Bularra emango dizuete, altzoan eramango eta magalean gozatuko. Amak aurra kontsolatzen duen bezala, halaxe kontsolatuko zaituztet nik. Bai, Jerusalenen kontsolatuko zaituztet. Hau ikustean, poztuko zaizue bihotza, belar berria bezala loratuko dira zuen ezurrak, eta jaunak bere ahalmena agertuko die bere zerbitzariei. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. lorosoa, egiozu irrintzi jainkoari. Denok. Lurrosoa, egiozu irrintzi jainkoari. Lorosoa egiozu irrintzi jainkoari, kantaren izen ospetsuari, eman aintzata gorespen berari, esan jainkoari, zein izugarria zure egintza. Lurrosoa, egiozu irrintzi jainkoari. Mundu osoa hauzpesten da zure aurrean, kantu degizute zure izenari kantu. Zatozte eta ikusienkoak eginak, izugarriak dira gizakien aldekoaren ekintza. Lurrosoa, egiozu irrintzi jainkoari.
Izaki berri izaten erakusteko beste bide bat da Jesusen gurutzea. La paz y la misericordia vengan sobre todos los que se ajustan a esta norma. Sin una apertura a lo nuevo, la mística cristiana se hace inhumana. Así dirá San Pablo a los Gálatas. San Polo apostoloak Galaziarrei egindako gutunetik. Senideok, niri dagokidanez, jainkoak libran azala arrotzetik, Jesu Kristoek gure jaunaren gurutzean izan ezik. Kristo gurutzean hil zenez, gero mundua hilik dago niretzat eta ni munduarentzat. Izan ere, erdaindua izateak naiz erdaingabe izateak ez dio axola. Balio duena sorkari berria izatea da. Bakea eta errukia arau honi lotuak bizi direnei, baita jainkoaren Israeli ere. Hemendik aurrera ez diezadala inork nekerik eman. Jesusen zaurimarkak neure gorputzean baitaramatzen nik. Senideok, Jesu Kristo gure jaunaren grazia zuen espirituarekin. Amen. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Berri ona bizitzea eta hotsegitea da Elizaren arrazoi bakarra. Baina eginkizun hau betetzeko hartzen diren jokabideak apalak eta sinpleak izan behar dute. Espirituaren eragina beste arrazoi batzuekin nahasi ez dezan. Jesusek erakutsiko digu jokaera zuzena. Horregatik zutik jarri eta arretaz entzun dezaiogu. Denok aleluia. Kristoren bakeak agindu bezan zuen bihotzetan. Kristoren hitza bizibedi oparo zuengan. Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan jaunak beste 72 aukeratu zituen eta bere aurretik bidali binaka,
berak joatekoa zen herri eta auzo guztietara. Eta honela esan zien, uzta ugaria da, baina langileak gutxi. Egin beraz otoitz uzta jabeari, bidal ditzala langileak bere uztara. Zoazte, begira, arkumeak otso artera bezala bidaltzen zaituztet. Ez eraman zuekin, ez diru sakelik, ez bidez horrorik, ez oinetakorik, eta ez gelditu bidean inori agur egiten. Etxeren batean sartzen zaretenean, hau izan bedi zuen aurreneko hitza, bakea etxe honetan. Eta han bakezko jenderik bada, haien gainean kokatuko da zuen bakea. Bestela berriz, zuen gana itzuliko da. Etxeatan bertan egon zaitezte. Jan ezazue eta edan daukatenetik. Zortzaio eta langileari bere saria. Ez ibili etxez etxe. Herriren batean sartzen zaretenean, ondo hartzen bazaituzte, jan ematen dizuetena. Sendatu hango gaixoak eta esaiozue, hurbildu zue jainkoaren erreinua. Jaunak esana, eskerrak Arantzazuzale maiteok. Aspaldi horretan festa handiak ospatzen ibili ondoren, gaur betiko igandetara itzultzen gara. Entzun dugun evangelio zatia gure fedea suspertzeko emana izan zaigu eta gure kristau erantzukizuna berritzeko. Jesusen ikasle misiolaria gara. Jesusen bizi proiektuari bidea prestatzera bidaliak. Irakurri dugun evangelioko estampa ezaguna zaigu. Jesusek 72 ikasle binaka bidali zituen bere aurretik. Zenbaki hori Biblian daukagu, evangelioa universala dela esan nahi du. Beraz, Jesusek bere ikasleak bidaltzen gaitu simbolikoki munduko herri, tradizio eta kulturetara, biziera sentsibilitate desberdinetara. Gure txokoan egoteaz, gozatzea ondo dago, baina ez da aski. Jesusek inguru eta norabide berrietara bidaltzen gaitu, misiolari bere ametsa eta grina bete dadin. Hurbil da jainkoaren erregetza. Lehen puntua beraz evangelizazioaren unibersaltasuna, sentsibilitate guztietan errotu behar du evangelioak haragitu gorpuztu. Bigarren puntua, Jesusi bidea prestatu. Gure Jesusen ikasle misiolaria gara. Evangelizatzearen helburua ez da gure pertsona edo doktrina bat. Evangelizatzearen helburua Jesus da, eta bere proiektua. Ez gara ari geure buruarentzat, geure irabaziarentzat. Ez zaizu iruditzen Jesusen evangelioaren horizontea asko mugatzen dugula, guk ikusten dugunera, gure ingurura, gure moldera. Jesusen ikasle bezala goaz bizitzan.
ari bidea prestatzera goaz. Ez dagokigu guri lan bat hasi eta bukatzea, prozesu bat abiatzea baizik. Jesus eta bere proiektua du helburu ikasle misiolariak, onberatasunaren kultura, jainkoaren erregetza. Hirugarren puntua, evangelioa gogoratu diguna, otoitza esango nuke. Uzta ugaria da, langilea gutxi, otoitze giozue, uzta jabeari, bidal ditzan langileak. Dena ez dago ez gure esku, gure estrategien gain. Ikasle misiolariak badaki deitua izan dela, norbaiten izanean doala. Ez du egiten nahi duena, ikasle misiolariak otoiz giroan bizitu bere egitekoa, dei bati erantzunez ari da. Jainko aitaren nahiari erreferentzia eginez, begirunez, eskerronez, maitasunez. Laugarren puntua, bidaiari ikusi nahi gaitu Jesusek. Erromes baten moduan, bidea eginez ikusi nahi gaitu. Atez ate, beste narreran jarrita gure egunerokoa. Ez nonbait kokatuak, ez bizitzeko segurantza guztiarekin, arrisku eta guzti, arkumeak otxo artean bezala. Ahul eta bizitza edo izen ona galtzeko arriskuaz jakitun. Guzti hau, beste denbora bateko kontua irudituko zaigu behar bada, baina gaur egunerako norabidea markatzen du. Erromes espirituarekin izan behar dugu Jesusen testigu. Ez indarrez eta edo konfrontazioaren bidez, baizik eta apal eta otzantasunez. Erromes eskelaria bezala. Ziurtasunik ez, nagusigorik ez, onegitea helburu, errukia aldarri, adiskideta soziala eta pakearen promesa hauan eta bihotzean. Pakea etxe hondi, hori da gure agurra. Eta pakeak esan nahi du personaren betetasuna. Persona eta ingurune lortuak, onduak, zoriontsuak. Hau da markatzen, Jesusek gaur markatzen digun ibilbidea. Jarrera bada, bizimodu bada, deno gaude gonbidatuta. Gaur sekulan baino gehiago, Eliza elkarteak bizi duen berrikuntza garai hauetan. Sinodalitatea aipuderarik, deno gara gonbidatuak bidea egitera. Bakoitza bere mundutxoan eta bere inguruan, baina denok zentzu berean, elkarrekin, helburu berarekin. Hegoaldeko lau gotzainek hala idatzi digute. Europako sekularizazioa ez da oztopo, aukera baizik. Gure Eliza elkartea sormenez eta leialtasunez birpentsatzeko eta horrela hobeki zabaltzeko Jesusen ikuskera eta mentalitatea. Jainko txiki asko dago. Mundutar balioetara ohitu egitekara maiz. Deabruak bota bihotzonekoak izan, esan nahi du. Beste negia baloratu, erromes bidaiari espiritua txertatu. Geu ere bilatzaile garela aitortu. Jainkoaren erregetza bizi egunero. Hauxe da, gako evangelioaren deia, izan gaitezen Jesusen ikasle misiolariak. Berritu dezagun Elizaren sinesmena. Sinesten altuzue jainkoa eta albuztiguna zeru lurren egilea.
Sinesten alduzue are seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinatzetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala, aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Otoitz egin dezaiogun orain guztion aitari, giltzadi osoari bere maitasuna eman dezaiola eskatuz. Gure otoitza entzun jauna, Gure otoitza entzun jauna. Munduko herri guztientzako bakea eta elkartasuna eskaritzagun. Eskadezagun gerran sartuta dauden Israel, Palestina, Iran, Ukraina eta beste 11 herrien guztientzat mundu hobe bat eskadezagun. eskadezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Otoitz egin dezagun gure herriko politikari eta agintarien alde, egiazko justizia eta berdintasuna bila eta zerbitza ditzaten. eskadezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Otoitz egin dezagun gure herrian eta familietan sufritzen ari diren guztien alde. Gure gaixoen alde, gure etxeko hildakoen alde, Jesusen bakeak poztu ditzan. eskadezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Otoitz egin dezagun gure senideen alde, hemen elkartu garen guztion alde, berri ona eginkizun eta sari izan dezagun. eskadezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Entzun aita maitea gure eskariak, zuzara on guztien iturburu, emazki guzu zure ontasunaren doainak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Egin dezagun. Egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren opari hau Jaungoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala jauna, eta eraman egunetik egunera zerutar bizi berria geure agertzera. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunaka daukagu, eskerra Jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu, zugandi dugu bizitzea, mugitzea eta izatea, eta gorputz honetan bizi garela ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna, eta betiko biziaren hasiera ere badugu. Eta Jesus hilen artetik biztu zuen espiritua lehen duain dugunok badugu itxaropen, betiko salbamen izango dugula Pasko misterioa. Horregatik guk ere aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, pozez abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zenurturak beterik azka zure diztina. Osana Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuri. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odor egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez,
hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalonduan berdin karitza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren karitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotzata piztuera gogoratu, biziaren ogia eta salbamenaren karitza eskeitzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi irauzkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izango goan aita, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere argitzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagu, Jainkoaren ama Mariarekin, haren senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Clara Santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emai duzu gaur egun honetako ogia, markatu gure zorra, guk ere gure zordunei, markatzen diegun ezero. Eskaitzazu duzik entaldiak erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure gunotan, zure errukiari esker,
pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea gozpe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogun bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu mondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Jesusen agurra hau zen, bakea etxe honi. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inoz nire etxean sartzeko, baina esarruiz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza taudola. Amen. Maitasuna nun han jainkoa, kanta dezagun. Maitasuna nun han jainkoa, maita dezagun lagunduko. Munduko sinismenik handiena banu ere, maitasunik ez badut ez naiz ezer. Maitasuna nun han jainkoa, maita dezagun Ondasunak behar zuei banatuta, mirariak eginda ere. Maitasunik gabe, dena alper alperri. Maitasuna nun han jainkoa, maita dezagun lagunduko. Bihotz handikoa, haserrerik ez du, maitasuna ez da zuzen gabeaz boten, baizik egian du bere poza, dena barkatzen du, dena itxarota jasaten. Maitasuna nun
Maitasuna ez da behin ere hiltzen, profezioa bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, da jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru horiek dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna dut anaiaiko, maita dezagun Maitasuna ez da behin ere hiltzen, profezioa bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, da jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru horiek dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna dut anaiaiko, maita dezagun lagunduko. Egin dezagun otoitz. Mugarik gabeko zeure maitasunaren doainez kanaritu gaituzu, jauna. Egizu, lor ditzagula salbamen fruituak, eta bizi gaitezela beti zu goresten. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bakearen ugaritasunak adierazten du gure salbamena. Eukaristiak egiaz paketzen bagaitu, Jainkoaren erreinua gertu dagoela adieraziko ez dugu beldurrik izango. Gure eginkizun eta ardura nagusia, gure inguruan eta mundu osoan bake giroa sortzea ez ote luke izan behar. Poztu zaitezte, Jainkoaren erreinua hurbil duzuelako entzun diogu Jesusi. Ez aldugu ahaztuko inoiz ere Jesusek esan diguna. Agur eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedenka gaitzala Jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.